Labur-laburra aipatuko dizuet nola aterrizatzen dudanik Deserriko irtera argia kontan. 2013an lehen aipatu dizuedan bezala Deserriko kantak argitaratu genuen, bakarkako lehenengo diskoa. Pizkate denborarekin atzera begiratuta pentsatzen dut diska hartan nolabait ere deseraiki egin nintzela, ezta? Manentorren lan egiteko beste molde batzuetatik, musika egiteko beste molde batzuetatik, eta bai neukan beharra pizkat nire burua deseraikitzeko, eta iruditzen zait disko hortan deseraikitze bat irudiketzen dela, ezta? Gero tartean, naiz eta fisikoan diskorik ez genuen argitaratu, Arian proiektua bultzatu nuen, hor kabestri soka boskote batekin jo nituen kantak, eta pizkat Deserriko kantak hartan bilustu ostean, deseraiki ostean, pixkat ertz ezberdinetatik eta gitarra eta bateria eta nire ohiko instrumentuetatik haratago sokak bakarrik lagundutan, soka batzuetatik zintzilik aritu nintzen pixkat amildegi ertz hori investigatzen, ahotsarekin bide berriak uztartzen eta bide berri horien bila, ezta? Eta hori eta gero pizka sentitzen naiz irtera argia kontan eraikuntzan natorrela. Deseraiki ostean eta itsaso berri horiet, ur berri horietan ibili ostean sentitzen dut irtera argiak honekin eraikuntzan natorrela, askeago sentitzen naizela, behar bada motxila batzu ja atzean utzi ditudala guztiz, eta nik uste dut orain arte argitaratu dudan diskori borobilena dela nire uste apalean, ezta? Irtera argiak izenburuan bada kontzeptu bat, badakizuen nola goten diren gela guztietan eta letreroiek, ezta? Pizkat emergentziazko irterak eta markatzen dituztenak, simbolo universal bat da. Berez, oharkabean pasatzen den simbolo bat da, baina benetako emergentziazko egoera batean pizten dira argi horiek, beste guztiak itzaltzen direnean, eta ate horietatik pasa beharra daukagu pizkat emergentziazko egoera horietatik ihes egiteko, ezta? Pizkat bada kontzeptu bat biltzen duena diskoaren esentzia, eta disko hontan aldi berean iruditzen zait badaudela bi borroka esan daigun, ezta? Batera argiaren eta itzalaren edo ilunaren arteko borroka bat, badago nahi bat gai sakonetatik pasatzeko gai hori musin egin gabe, baina badago nahi bat etengabe ez gelditzeko gai horietan atxikituta, eta badago argirantz egiteko nahi bat, ezta? Baina argi eta ilunaren arteko oreka hori kantu guztietan ikusten dut nik, tono bajuagoak aukeratu ditut, gai existentzialagoak, behar bada Deserriko kantak gai kontzeptual exilioari buruz, deserriari buruzko gai disko kontzeptual bat zan, kasu honetan gai zabalagoak dira, gai existentzialagoak dira esango nuke, maitasuna, heriotza, bizitza, eta zentzu hortan, tono bajuagoak, gai sakonagoak, sakonkerian ebitatu egin dut, sakonkerian erortzea, eta gero melodia arinak, gitarra arpegio arinak baita ere, hor kontraste bat dago elementu desberdinen artean, hain justu ere argia eta ilunaren arteko oreka hori bilatu nahian, ezta? Aldi berean pisutsu eta arinaren arteko borroka hori, ezta? Batetik argia eta iluna eta bestetik gauza pisutsua eta arinen arteko oreka. Eta hortan lagundu didate dudari gabe diskontan parte hartu duten musikariak eta gehienak zuzenean ikusi alizko dituzue larun batean, ezta? Ruben Caballeroren gitarrak eta Maite Larruduren biolinen arteko dialogo horiek, tirabira horiek diskoan islatuta daude, eta iruditzen zait, baudela momentu oso gogoangarriak, ezta, edo Borja Barruetaren perkusioak, edo Fernando Neiraren bajuarekin egiten duen melodia magiko horiek, ezta.